Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Noizbait egon altzarete museo etnografiko batean, Nafarroan badugu bat, etorri nirekin gehiago ikusteko. Kaixo? Kaixo? Zualtzara Elur. Bai. Eta hau da, zer da hau museo bat, baina herri batean, ninago pixka bat galduta. Bai, museo etnografikoa bat da. Erakutsiko didazu, kontatuko didazu pixka bat. Noski, Baren inguruan, guazen. I was born in a place where the sun shows up shine. Museo etnografiko bat da, bai, eta etnografia zertan datza, gure kultura edo kultura bakoitzean, ez? Etnografia izan daiteke edozein kulturaren arloan. Orduan, gure kulturari dagokionez, aztertzea, ez? Eta horren ondorioz, gauzak eta ideiak eta nola antolatzen zituzten bizitza eta eguneroko errutinak edo nola egiten zuten bere bizia egunerez egun aztertzen du. Orduan, hemen jasotzen duguna, dituguna, esango nuke, kulturaren materiala edo tresnak, gehienak dira tresnak, biltzen dugu, bai. Orduan, zeinena izan zen ideia, hau guztia jasotzeko eta ona ekartzeko? Ideia nagusia zen, gauza guztiak ez galtzea, gure kulturari dagokionez ez galtzea, alde batetik, eta bestetik zenolako garrantzia izan zuen kultura hori gure eremuan, gure lurran. Azken finean, tresnak hitz egiten dute gure kulturari buruz, eta gure ohiturari buruz, eta hainbat gauzari buruz. Orduan, tresnak dira, oinarria, kultura bat, eta jakinduriaren dagoen horren atzean, aztertzeko. Eta izan zen zurea ideia edo zure aitarena? Berarena. Bera hasi zen? Bai. Eta gero zu jarraitu dioz bai. Horrelako historia badaude Nafarroan, bat baino gehiago. Bai. Eta nola hasi zen edo zergatik hasi zen zure aita lan honekin? Nire aita hasi zuen Venezuelan poliki-poliki, zegoen momentuan, Venezuelan poliki-poliki gauzak ikusten nola egiten zuten lan antropologoek, eta, horren ondorioz, poliki-poliki joan zen, onera etorrita, nola gauza, ikasi zuen guztia, martxan jarri edo jarraituz, aurkitu zuen Barandiaranen eskua, alde batetik, beste aldetik Aranzadi, eta, hainbat maisu, eta horren arira, hasi zen, poliki-poliki gauzak aztertzen, eta gauzak argiago ikusten, Aztertzen eta kolekzionatzen ere bai, hau guztia kolekzionatzea denbora eramango du, ezta? Bai, asko. Bai, poliki hasi zen, baserriz joan, eta, gauzak erosten, eta hemen ekartzen. Orduan, behin hemen ekarrita,
bueno, 80. hamarkadan hasi zen hemen gauzak jartzen bere modura, ez? Ni beti esaten dudana da, bera artista bat zen, ez museologo bat. Horregatik ikusten ari garena ez da museo arrunt bat, baizik eta instalazio artistika bat. Bai? Eta bilduma honekin, eskultura balitz bezala, esaten zuen, bere pentsamendua oinarritzen zen, gure kulturan, eta, horrekin bere esanahia aurkezten zuen, ez? Eta, gaur egun, ere horrela da. Eta nola bukatu duzue, hemen, artetako herrian, ze hemen dago arteta, ez dago, kostatzen dago naino iristea, ez? Orduan, nola bukatu duzue hemen, edo nola bukatu dago guztiak hemen? Pues hemen etorri behar da, ez da, espreski, etorri behar zara. Hau da, nirekta zeukan dirua ezen, asko, garai hartan, zeukana, ez? Orduan, izan behar zuen, etxe handi bat, bere gauzak biltzeko eta bere lantegia jartzeko, alde batetik eta bestetik, baita ere, behar zuen leku berezi bat. Eta berezitasun hori, uste dut, etxe honetan aurkitu zuen. Eta, etxearen historia, etxearen atzeko historia eta, zeukan guztia, ez? Osagai guztiak, Eta etxea bere baitan, ez? Etxearen forma, nola zegoen egina, eta dena. Eta nora erabiliz dituzten, hainbat momentutan, ez bat bakarrik eraiki zuten momentuan, baizik eta gero ere, erabiliz dituzten hainbat gauzarako. Orduan, poliki-poliki joan zen miatzen nola izan zen etxe honen historia, eta, gustoko zuen, eta orain zentzua dauka, ez? Bai, beti gogoratzen naiz, behin duela 6 urte eta piko hil zuen, orduan izan zuen 2 hilabete hil baino lehen. Pues sabes que un día soñé que en esta casa había un museo, y mira, egina dago. Eta sinestasuna erakusten zuen, eta nik pentsatzen nuen egin duzu, gure artean, egin dugu familia osoa, ez? Baina egin zuen hain gustoko, ez zen konturatu, museoa bihurtzen ari zela, eta bere asmoa, eta bere ametsa betetzen ari zela. Eta zu nola bukatu duzu hemen? Imaginatzen dut, aitarekin denbora asko pasatu duzula, eta baino pixka bat zein izan den zure bidea museo hau eraman arte. Pues ni iaia jaio nintzen hemen. Nire aita erosi zuen etxea ni 8 urte nituen momentuan, ez? Baina, etortzen ginen astero, astebururo, gero egunero, eta gero, poliki-poliki hasi nintzen hemen lehenengo pausoak ematen, ez? Tolatzen, eta, bizitza ere, hortan mugitu da, ez? Eta azken finean erabaki nuen arte ederrak ikastea, eta gero zaharberritzeko eta zaintzaren ikasketak egitea, espezializazioa, eta gero antropologia, historia, eta hainbat ere mutan sartu nituen, eta horren ondorioz, igual izan naiz familia pertsona egokiena, edo. Familiaren... Esan duzulen familiak ere lagundu duela, eta guztion artean egin duzuela, baina pentsatzen dut agian beste familiako kide batzuk ez daukatela beste harreman zuzena leku honekin, edo...
Badaude, eta, bueno, etortzen dira, askotan, eta laguntzen didate asko. Baina, bueno, norbaitek eraman behar du ardura, ez? Orduan, ni naiz. Bueno, pixka bat, kuskusiatu dut web horrian, eta irakurri dut 2017an lortu zen utela museo izatearen, bueno, ez dakit hori nola funtzionatzen duen, baina hori zer ekarri du leku honetara edo ze lekutan jarri du museo etnografiko hau? Bueno, oso zaila da, errekonozimendua lortzea, ez? Gehienez, gaur egun dugun lege foralarekin, ez? Lei de museos, esaten duen. Garaian, esan nahi dut, nire aita hasi zenetik 2005 arte, izan genuen, Red de Museos de Navarra kide bat izan genuen, ez? Eta gero aurkeztu zuten legea 2009an, 2018tik 2009 eta hor kriston saltza egon da, pasatu egin genuen, uste dut 33 museo izatetik 11 izatera, murrizketa ikaragarria izan zen, eta hortik aurrera, poliki-poliki, jarraitu ginen, gure kabuz, berriz ere, lortu arte, errekonozimendu hori. Errekonozimendu hori ematen du, lasaitasuna, pixka bat, laguntza ere, ekonomikoki, esan nahi dut. Baina behartzen zaigu, gauzak, behar bezala egitera, ez? Norabidea argi izatea eta, gauza batzuk, bideratzera. Ez da zure etxea, bada, baina eske da museo bat, ez? Imaginatzen ditugu museoak hirietan, leku, edo ditzen diet marmotreto horietan, ez? Eta ez duzu imaginatzen museo bat egon daitekela herri txiki batean, eta izan aldituela hainbeste gauza eta hainbeste historio, ez da? Normalean, ohikoa da, hiri handian izatea eta, ez baserri batean. Baina badaude museoak baserri batzuetan, eta normalean oso biziki politak dira eta, unkigarriak, ez? Horregatik, hemen segitzen dugu, eta ez nago gai, beste leku asmatzea, ez, bilduma hori erakusteko. Guzti hori egiten dizudan galdera bat, da, ea imaginatzen duzuen proiektu hau hiri batean egiteko aukera izan bazenu, egingo zenuken, ala ez, edo zentzua badaukan hiri batean egitea, ala ez. Ez du zer uste duzu? Hiri batean ez dut imaginatzen, baina hori ez du esan nahi, ez dela posible, ez dela posible. Baina, igual, herri handiago batean, pues igual ez dakit zentzua daukalako, pues aurrera. Ez nuke esango hemen betirako geldituko denik ez. Kolekzioa handitzen baduzu, ez? Agian leku aldatu beharko duzu. Pues agian, ni gogo asko dauzkate 3 solairu daude, ez da? Eta solairu honetan bakarrik hainbeste gauza badaude, ez dut imaginatu nahi, zenbat gauza dauden hurrengo solairuetan, así que agian igoko gara erakusten badidazu, zer da aurkitu dezakegun orgoian. Bai. Is an attitude and we're up pretty good. And now it's been a while since when that trees can talk to the disagree about our time. Lehenengo solairuan gaude, Elur,
baino, klaro, hemen dago logela bat, sukalde bat, nola dago etxea pixka bat, sakabanatuta ez edo banatuta. Pues, behiko solairuan ikusi dugun bezala, ukuilua zen, ez? Gero, lehenengo solairuan, badago sukalde bat, garaikoa dela, 17. mendekoa, eta okindegia zen, etxe hau okindegia izateko eraiki zuten, orduan, garai horretan, zegoen sukalde bakarra, eta gero, logelak. Baina, 20. mendean, gertatu izan zen, hemengo jabeak edo, jokatu zuen etxea eta galdu zuen. Orduan, hortik aurrera, etxea banatu zen 3 zatitan. Eta 3 zati hauek, bakoitzak du bere sukaldea eta bere logelak. Orduan, gaur egun ikusten ari garena, da, zati bat, ez? 2 alkoba eta 2 logela. Eta, solairu honean, horretan, badago, 2 sukalde, eta goiko partean beste sukalde bat. Ze gauzak egiten ziren lehen, ez da? Etxeak jokatu eta galtzen zenuen etxea, 3 zatitzen zen, ze gauza. Bai. Ze gauza kuriosak gaur egun ez dakit, hemen gutxienez, Euskal Herrian ez dakit jarraitzen den horrelakorik egiten. Pues ez dakit, baina jende askotan galtzen du lurrak eta bai etxeak eta gaur egun ere. Osea, ez da... Ez da aintzarra. Aintzarra, ez. Gaur egun ere, frontoietan eta, edo zein arloan, daiteke dena. Eta, estantzia bakoitzean, ze objektu mota aurkitu alditzen ditugu? Lehenengo solairuan, hemengo solairuan, emakumearen eremua zen, ez? Etxe bizitza delako, naiz eta 2 etxe bizitza izan, emakumearen tresnak edo erabiltzen zituzten tresnak aurkitu zakegu. Zapatariaren tresnak, beste aldean sukaldatzeko tresnak, zaintzeko tresnak, arropak egiteko tresnak, josteko makinak, hainbat gauzak, emakumearen dagokionez, edo, beti esaten duen. Emakumeak momentu horretan erabiltzen zituena, Hau da, beti gauza bera esaten dut, ez? Garaian beti galdetzen ziguten. Zertan ibiltzen da zure ama? Mi ama, sus labores. Beti zen, sus labores, ez? Ez denon artean... Baizik eta bereak. Ez, bereak. Horregatik, sus labores horren daukan lotura, hemen ikusi. Goiko partean, 2. solairuan, ganbara dago, bai? Garaian zen lastoa biltzeko eremu bat edo leku aproposa, eta gaur egun badago beste etxe bizitza bat. Orduan, beste sukalde bat, beste hainbat logela, eta beste labe bat, eta baita ere komuna bat. Garaiko komuna oso kuriosa da, gero, erakutziko dizut. Agian, igoko gara? Vale, venga, guazen. Lehen aipatu duzu ikasi zenuela zaharberritzea, eta imaginatzen dut hemen lana soberan daukazula, ezta? Gauza guztiak zure esku daude eta zaharberritu dituzu, eta, konpondu eta zure lana hori egitea, ezta? Normalean egiten dudana da konservazio prebentiba. Begiratu ze beharrak dauden pieza batzuetan, eta beharra hauek zaintzea edo
prebenitzea. Azken finean da, pues, pipiak ez izatea, adibidez, koloreak ez mantentzea, bai, osea, gauzak ahalik eta naturalagoen mantentzea, ez? Bai. Eta etxeko temperatura eta humedade relatiboa eta ere, bai, zaintzea, ekilibrioa edo oreka hori mantentzeko, eta ez desorekatzeko. Azken finean, oreka mantentzea da, egokitasuna mantentzea, piezai dagokienez. Pasatu gara leku desberdinetatik, eta, bueno, hau pena bada, baina usaintzen du. Usaindu nahi duenak etortzea, ez da? Bai, etorri behar du. Usainak etxekoak dira, edo zuk lortzen dituzu, da esperientzia inmersibo bat, edo... Hemen dena naturala da. Ez da, ezer... Mantentzen du, etxeak mantentzen du guztia. Bai, kearen usaina mantentzen da, naftalina erabiltzen dugu, adibidez, artilla eta gauza batzuk zaintzeko, ez, gaizki izateko. Orduan, azken finean, betiko usainak dira, eta, bueno, naturalak dira, noski. Eta, azkenik, ikusi dut egiten zura gauza bat, deitzen dela museo ibiltaria, ez da? Bai. Zertan datzan museo hau, eta nola eramaten duzu, edo bakarrik joaten da, ibiltzen du bakarrik, edo zuzoaz? Ni noa, beraien aurrean, museo ibiltaria da, objektu aztertzeko maleta batzuk hor banatuta, daukagun 100 objektu, 10 maleta bakoitzean, esan nahi dut, 100 objektu 10 maletan, eta, bueno, maleta bakoitzak edo kaitxa bakoitza badu bere gaia. Orduan, gai bat lantzeko laguntzen du, ez? Eta, bueno, eramaten dugu ikastoletara edo eskole batzuetara, eta, bueno, laguntzen dugu, azken finean, gaia bat sakontzera edo. Orduan, bueno, hor ikusten dugu zenolako berretza edo arrakala daukagu gure belaunaldien artean, eta, bueno, saiatzen gara, arrakala hori, betetzen edo... Alik eta, betetzen edo hurbiltzen, ez? Eta gazteak eta, bueno, umeak eta, ze aurpegi jartzen dute, edo zein da beraien... Bueno, batzuetan harritzen dira, askotan, eta gehienetan, sentitzen dira privilegiatuak, ez? Como, normalean, museora etortzen denean, edo pertsona bat, edo batzuk etortzen direnean, ezin dute gauzak ukitzen, ez? Orduan, azken finean, maleta dagoen guztia ukitu daiteke, eta usaindu daiteke, pisua nolakoa den, eta gauzak aztertzeko ukitu behar dira. Eta, bueno, nola egina dago, eta gauza hauek, lagungarriak dira, eta erabil daiteke, ez dakit molinillo de kafe, traka, nola egin zituzten gure arbasoen nola lan egiten zuten. Nola moldatzen ziren, azken finean, eguneroko bizian. Galdetu behar nizun, ea zenbat produktu edo zenbat gauza dituzun hemen, baina uste dut utziko dugula jendeari jakiten, ez? Eta etortzea, eta zurekin egotea, eta leku hau bizitatzea, eta zuri galdetzea, zenbat gauza dauden etxe hontan. Mila esker, Elur, izan da placer bat, hemen egotea, geratu naiz dudatuta, leku marabilloso bat daukazu, eta espero dut, aurrera jarraitza proiektuarekin, museoarekin, eta guztiarekin. Pues ala espero dut, mila esker etortzegatik, eta nahi duzuen arte. Amaieran jasoko dugun bakarra, ta ingurua bomba zelai bat da, bizi gaituzten amets guztientzat.
pasionetan. Gezur